emakumen etxea da espazio bat, gizon eta emakumen arteko berdintasuna lantzeko eta lortzeko. Emakumen etxean ekintza ezberdinak antolatzen ditugu, bai hitzaldiak, topaketak, ikastaroak, jabetza eskolaren baitan, eta baita ere badauzkagu bai liburutegia, emakumen etxeko kideek hartu ditzakete liburuak maileguan, eta baita ere ordenagailuak erabili ditzakete. Edozein arazoren aurrean etor daiteke emakume bat itazkatzea eta kontsulta egiteko profesional batekin, psikologoa edo abokatua izanik. Zarauzko emakumeon artean formazioa, laguntza, topagunea eta sareak sortzeko espazio bat sortzen ari gara.